leniotik ene ja urdurik egoten naiz. Inauti noiz iritsiko esperun, eta bueno, beti izaten da tximeleta hori esaten dena barruan beti edutzen dugu, naiz urte hon hitz izan joariakin. Beti, zemat urte? Gaur 52 urte. 52 urte? 52 urte, 14 urtetan hasita, txikitan ere ibiltzen izen. Iki egoain ikusko duzu, emaitik ikile ibiko diren eskata mutil. Hore, nire gazte den boran, kutsa mutil egibitzen ginen. Egoain hasi dire, neskak ere eta hori neko pozgarria da. Lekuko bat hemen daukau? Bai, hemen daukau. Belonaldi berrian? Nea ala batxo hau. Ta. Eta? Haure hasita dago. Ta, ne, gainere, gainere. Bai, bai, ni beti. Beti urduri. Txipiletak, bai. Bai, bai. Eben, sorpresa handiak izaten die, urtero, bai. Urte bat ipestelaga. Ez dakizu zer zerrateako den, ez? Eta hori da gauza politia, gauza politia. Espintu egusatu eta uda berriari. Bai, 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 lore berriak etortzeko, eh? Egiten da orain, neguan, bai, bai, bestiak baino lehen. Bai, lehenago horintzen egotan etzen jotzen, hemen. Guain hasi gara, erregetan jotzen zen, erregezperan bakarra. Eta gero ja inauteriak, handik inauta batean inauteriak izaten ziren. Erregezperan... Inauteria beti elur garaian. Ba, elur garaian zertaz, porque hemengo gazte, hemen ez dago fabrikerik eta horiek, endutxa da, baserriak. Eta, bueno, gaztea denak, joten ginen, ni bezala, o Ameriketara, o Frantzira, no, mendira lanea. Eta, etzen hemen bizimodua, igual etxe bako txin, labos mutin, eta Kanaria bat zen pilek, baina, diru gutxi. Eta lanea apunbarra eta urruti. Ba, urruti, urruti. Ba, nola elurra egiten zuen, ezin lan hain, eta bai, bai. Orduan inaute ditako, jai, bai. Bazekaten etortzia. Ba, etortzen ginen horietzeko, egu berriteko. Eta... Zemestela ezin ziren juntatu, jordunak. Horrengatik ingin ginen pixko, eta entzintu inauteriak, otxailako ja aldeiten ginen hemendik lanera, Frantzira. Frantzira, o joan bazten lekura. Eta orduan, inauteri, inauteri tiken dira pixkot aurrera tuta. Adostu ginen, ituren eta zubietakoak, bueno, neko duntan ingo dugu. Eta ja horrengatik pixkot aurrera tuta. Inauteri, inauteri eta nire kanpoan jotzen dugu, baina hasiak dire deitzen joateko eta hori. Pues joaten gara, ni urte pilo bat joan ibili naiz, kanpoan inauteritan. Izan du ziren debekatuak gara hemengo inauteriak, Frankon garaian, nun, ez dakit ezan marrun hori, baina, bueno, arrandu. Eta nire aitea eta ziren orduan inauteri, baina jaio berri, jaio gabe, nintzen, eta zengatik debekatu zuen, porque orduan joariak ere jotzen zituten, egoen kusiko zuzue, tunturrun eramaten dugula puntila bat, begi ikusten die. Orduan eramaten zuten onara, nio. Orduan begi estalita, Eiek estalita, da... Eta ez dagoen onartuta hori. Ez, hemen ez duzu inaute ikinko, porque maskarak intzabiltzate, eta behiek ikusi behar diren norden. Eta ez duzu egingo inaute ikatu. Ez zioten utzi urti hartan inaute ikitera. Hori ze urtetan? Agoita maseian. Eta gero atzea berriz berreskuratu zuten, joan zire, eta esan zion, bueno, begiak ikusten badire, egin inaute. Eta hola berri zen, hasi ziren inaukitek. Eta hori ze urtetan, berriz... Berriz, oita mazazpian, hasi ziren. Urte bat egon duzire. Negoziatzen ibili izan, bai. Eta zer dan, osake bai, baita bai. Gerra garaian ere, bai. Gerra usten, alare... Bai. Oso pozgarria da, hori, nik ikustia, ni net, kin dabiltzela neska, ba, ez dakat hitziken esateko. Emozionatutu guzti ibiltzen naiz, joaria jotzen, ikusten ditut egiten bestituta. Negateko emozioa handia da. Eta nola erraten duten bien kultural de Navarra, o historia hori omen dugu. Eta, bueno, zu, zortzen ongi, maten duen gauzura dena ongi etorri da. Herrientzako, nik uste gauzak, herrientzako eta guretzako.